Vale. Ongi etorri Etxegorria podcastaren bigarren denboraldiaren bigarren kapitulora. Gaurkoan Iñaki izango dugu gurekin. Kaixo, kiba. Ongi etorri, txin-txin, egingo dugu. Venga, topa. Eta, bueno, gaurko saioa pizkat ezberdina izango da, lehenik eta behin Amalur ez dugulako gurekin, baina, bueno, ibiliko gara Iñakirekin, eta hori, Marianeito bat hartzen, igandea, gainera orain eguzkia atera da, así que primeran. Zoragarri. Eta, bueno, lehenik eta behin hori aipatzea, pizkat arraroa izango dela zuretzat, ez? Ohikoa da, pues, Zeledon bezalako elkarrizketak egitea, abuztu aldera, ez dakize, eta orain bat batean gaude hemen azaroan, ez? Bueno, ia abenduan, eta... Abenduan, txegin behar da noiz ateratzen. Agia da, abenduan gaude, orduan hori da pizkat arraro, ez? Ni pentsatu dut ez da pia ekartzea, pizkat entrar un poco en la dinámica de jaiak, ez? Baina nahi dugu ere pizkat, hori, Zeledonez gain, ez? Iñaki ezagutu, eta bueno, hori, nor da Iñaki? Nor da Iñaki, ez dakit, ez dakit gazte esatea, ja, ondo dagoen. Esan dezakezu. Esan dezaket, bai. Bai, esan dezakegu, bai. Bale, pues, gazte bat, gazteiztarra, Durtzakoa, kaixo mutiak, zen moduz. Irakaslea, gustatzen zaionari lagunekin egotea, gustatzen zaionari, disfrutatzea sukaldatzen, disfrutatzea lagunekin, atzo eduki genuela afari bat lagun honekin, baskari bat lagun honekin. Eta hori besterik gabe. Baskari afaria izan zen azkenean, ez? Eta gero zegoen amaiketakoa, baina bostetan olako zeo zer, ez? Bai, gozaria. Bale, gozaria, hori. Bai, gozaria, oso ondo. Eta hori, ez dakit, segeiago, eta lotura daukat auzo honekin, hemen egiten dudalako lan, Zeniatorre eskolan, eta emate ditu dalako ordu batzuk, hemengo jendearekin eta hemengo auzotarrekin. Oso ondo, bueno, egia da, antzeko gabiltzala, ez? Adurtzakoak biak. Bai, total. Eta txagorritzun askotan ordu asko sartzen, ez? Bai. Eta hori, karo, zuz esaten duzu, Adurtza edo San Cristobal? Ni adurtzakoa naiz. A ber, eske ni naiz, hori, txagorritxu. Iturritxukoa. Bueno, bale. Orduan, karo, naiz adurtza. Ni San Cristobal, baina, bueno. Bueno, olarizu. Eta adurtza da, gu nahi dugun lekuraino, eh? Hori da. Eta zenbat urte dara mazu adibidez San Beatorren lanean irakasle moduan? Pues aurten egin ditut 8 urte, Bai, eta esan gustora, lasai, eta bai egia da, hori, auzo honek, askotan hitz egiten denean Gasteizen auzoen inguruan, ez? Bakarrik hitz egiten dugu, burura etortzen zaizkiguna dira, esaten dena, los barrios de oro, ez? Adurtza, Zaramaga, Judimendi, ez? Guzti horiek. Baina egia da, auzo honetan ere badagoela, auzo sentimendu bat, auzo grin hori, eta nik uste auzo honetan asko egiten dutela, auzo guztietan ere, baina tabernek egiten dutela oso komunitate sentimendu hori, eta badagoela auzo honetan ere, eta guai dago egia esan. Bai. Eta, bueno, irakaslea izateko bidean dago, orduan hori hitz egingo dugu, ez? Hitz egingo dugu. Bai, egingo dugu hori zer. Eta, bueno, hitz egingo dugu pizka bat ere Zeledon izateak zer dakarren, ez? Hori, noiz hasi zinen pentsatzen Zeledon izan nahi zenuela, edo zelan gertatu zen, bueno, Zeledon txiki izan zinen ere, ez? Hasi nahi duzuna kontatzen, nahi baduzu. Asuntoa da, heldu zenean momentua ja gorkak utzi behar zuela, bere urteak bukatu zirela, gogoratzea ere, inork ezin duela gainditu Jose Luis Isasi, lehenengo Zeledonek egin zituen 22 urte. Inork ezin du gainditu errespetu moduko bat dago ez gainditzeko urte horiek. Orduan berak eman zituenean 21 urte, ja hor amaitu behar izan zen asuntoa. Eta jendeak esaten dizu, ez? Eta zizen pixkat komentatzen Suiza zaitezke, bestea, no seke. Eta nik txikitatik bizi izan ditut jaiak oso fuerte. Eta sentitzen dut hori oso barruan, ez? Orduan
ez da beste proposatu zidatelako baizik, eta nik ere ikustu nuelako nahi nuela, eta aurkeztu nintzen, eta hor egiten da horrelako lantalde zabal bat blusatan esken komisioaren barruan, eta bertan egoten dira hori, berdintasun taldeko bi emakume, egoten dira juntako kideak, eta egoten dira bi blusatan eska kuadriako hausaz hartutako bi kide ere. Eta bertan hartu behar dut erabaki bat, baina ez boskaz, esan nahi dut. Hartu behar dut erabaki bat ados jartzen guztion artean, eta erabaki zuten ni izan behar nintzela. Eta oso pozik egia zen, porque hori azkenean piropoa da, ez? Eta erabaki ona gainera, erabaki oso ona. Hori zuek esan barko duzue. Ai, horria. Bai. Eta gainera hori, zuk ere laguntzen zenuela Zeledoni bidea irekitzen, ez? Eta horrela, eta azkenean hori esaten duzuna. Txikitatik ja izan duzula oso barrenatuta jaiekiko sentimendu hori, ez? Eta oso guai, eta nik uste dut, zu baino gehiago merezi zuenik. Bueno, txika. Ez zegoela inor. Karo, ja daramazu 2 urte, ez da? Bi urte, hori da. Beste 3. Beste 3, bost egin arte, ez da? Eta zer da zuretzat orain ikusten duzu aldaketarik, blues arrunta izatetik, bluesa Zeledoni izatera, adibidez? Pila bat. Bai, ez? Jendeak ezagutzen zaitu. Beitu, lehenengo urtea izan zen bastante lasaia, bastante... El novato, claro, zinen berria. Eta jendeak etzekien nor zinen. Claro. Kaletik. Bueno, jende batek bai, eta bereziki umeekin eta holan familiek badakite, eta, gelditzen zara bereekin, argazki bat atera, bestea, oso ongi. Baina aurten ja beste rollo bada. Jartzen duzu ez prestigio hori, eta ja jendeak hori... Mazki prestigioa da... Bai, ezagutzaren kontua. Eta jendeak nahi duela zurekin egon, eta zurekin rato bat hartu. Orduan, oso polita da, baina momentu batzuetan ere nekagarria da. Ja, imaginatzen dut, bai. Osa, igual, labuztuaren zeian, ez banituen atera 300 argazki ez dituen bat, osasunen bat atera. Izan zen oso jartoa. Gainera elkartu ginen zela Los Chismeseko urte hurrena, eta elkartu ginen Gorka, Iñaki Landa eta ni. Eta, karo, geundenan, dantzatu ziguten aurrezkuan, niri dantzatu dantzatuko dizun nik, nahi duzunean. Pero en el off record. Baina muletekin. Hori, geratu ginen hor jendea etortzen zen, eta esan fotokol bat bezala. Eta joan pasatzen jendea, eta behar dituzu hor lagunak, ez? Osea, zure besotik heldutzeko, eta heldu bar gara ez dakit nora. Bai, hori izan behar da, gainera hori jaietan. Osa, ja hori, pizkat ospe hori hartuta, jaietan, ja niri kostatzen zait kutsitik aurrera egitea, ez? Eta ez nahi sospetsua, imaginatuz du. Baina, esan behar dut, 189, batzen duzun 189, errespetu handiz tratatzen zaituela, superongi zaudela beraiekin, beti gustora, eta mundu guztiak zaituela, errespetu handiarekin eta figura bat bezala oso barruan sentitzen duela jende. Nik uste Gasteiztik kanpo ez dela ulertzen. Ez gasteiztarrok daukagun hori sentimendua, ez? Ze agian ere, adibidez asko gertatzen da, ez? Gasteiztar askok adibidez agian ez dutela sentimendu hori, adibidez herria dutelako eta Gasteizko jaietan beti joan izan direlako herrira, ez? Eta jendeak ez du ulertzen, baina txikitatik Gasteizko jaietan gelditzen garenok, ez? Osea, da sentimendu bat eta gehien harritzen hauena da, errespetu kontua, ez? Izan da ere pixkat ambiente, hori, alkola dagoela erdian, jaiak, jendea dagoela oso motibatuta, ez dakize. Eta lata guztiz ere, jendeak tratatzea modu horretan, ez? Eta sentimendu horrekin, ikustu asko baloratzen dela hori. Eta da figura bat berdintzen gaituena guzti hori, ez? Da oso erreza gorpuztea, horrexagatik, porque berdintzen gaitu eta momentu hori, abuztuaren 4ko momentu hori, berdin du zure jatorria, porque gasteiztarra zara, naiz eta etorri Kolonbiatik edo... Eta han dago jendea, han daude gasteiztar guztiak, ez? Eta hori, kanpotik etortzen direnak ikusten dutenean hori, ostras, behitu, kontatuko dizut, Anje nire lankidea, Anje Arrasatekoa. Bai, puto amo. Puto amo. Etorri zen lehenengo urtean, eta lehenengo eta bigarren urtean, etorri da nirekin pisura. Eta geunden amaiketakoa jaten lehenengo urtean, ni hor jota nervioso no podia.
Eta gondena maiketakoa jaten, eta gertuatzen nire aitaren gana. Oye, Javi, ¿cuántos se juntan aquí? Le dice, un año bueno, 50.000. Igual hasta 60.000. Sí, hombre, sí, hombre. Me dice, hoy en día, arrasaten bizidean baino gehiago. Y digo, ya, claro. Eta sartzen dira, Amar Zuriaren plazan. Eta, karo, heldu zan, igo ginen pisura, eta han daude, pues, pisuan, gero kontatuko dizuna da, porque da bastante curiosa lekua y tal, baina han, dago lehiotxo bat, eta esan zion, dagoena lanean, geisten panpina y tal, le dice, asomatu zaitez. Claro, asomatu zan, me cago en la puta, guau, no sé qué, zer daukau, hortik pasatu behar zara, ni de broma, no sé qué. Arrasateko biztaleria guztia pentsatzen zuen dagoela horrez. Total, eta han tipoa, flipatzenen kolores, negar batean, Anje, negar batean, eta jokatu zanean, Iñaki, ni urtero etorri behar naiz, Ni urtero etorri behar naiz. Eta urtero etortzen Zurekin eta urtero etortzen da, hombre. Baina flipatu zuen eta behitu arrasate horrondoan dago. Ja, bai, pentsa ez, Madrilgo bat edo hori, Kolombiako bat, edo nadalakoa, bai, azkenean. Da, eta gainera hori, jendeak esaten duela, adibidez, ez naiz Gasteiztik irten, eta agian naiz bait irtetzen nahi, ez? Baina hori, nire kuadriako askok joan dira kanpora ikastera, Erasmusera, eta askotan ere ikarte dituzte, hori, bere lagunak, ez? Andaluziako bat, edo Mexikar bat, edo dana dalakoa, ez? Eta, karo, nik egiten, hartu dut ohitura ja, etortzen diren bakoitzean egiten diedala... Un fritur. Sí. Un fritur por Gasteiz. Bueno, pues esta es la muralla, entonces la muralla rodea... Gero, joaten gara Aiotz plazara, Aiotz plazan. Pues aquí cuenta la leyenda, que no sé qué. Eta ja hartu dut, dinamika hori, se me da de puta madre, la verdad, Nik egiten nire tumei. Porque askotan, nire amorru handia ematen dit, hori, Gasteiztarrak dira, baina... Batzuetan ez dakiten nun bizi garen, eta ez dakite Gasteiz. Eta hirugarren mailan egiten dugu, porque lantzen da Euskal Herriko historia, eta hori laizter egingo dugu ere, fritur bat Gasteiztik, eta bat nire txapa bat. Ezuk egiten duzu ere? Joan, kartuko gara egingo dugu eta biok. En plan, aterkia eta guz. Nire gurasoak aurrek urtean mozorrotu ziren horretaz. Bai, Eta ibako mikrofonu. Bai, que fiera, chaval, bai. Ni, de hecho, Mexikarrarekin, egin nuena izan zen katedral zaharrean, dagoen iturria. Bai. Ni txikitatik goratzen dute, gurasoekin eta aizparekin joaten nintzenean hortik, edaten genuela beti aizpata biok hortik, eta esan nien, bueno, chicas, si bebéis de este agua, dicen que, bueno, tienes salud y dinero para todo el año, no sé qué. Buah, pues danak igotzen, gainera nahiko zaila da hortik edatea. Danak igotzen iturrira edaten, ez dakize. Chicas, que era broma, me dice la mexicana, eso te quedó muy de fritur, tal, no sé qué, ¿sabes? Muy de guía. Como de fin de fritur, ¿no? Bai, literal. Les voy a contar la última, una historia de tal. Bai, luego, que es broma. Que es broma. Eta hori, kara, kontatzen diedanean, ez? Andra Mari Zuriaren plazan, bai, eta hemen jaietan, botatzen da txupinazo, ez dakizte, eta gero jaizten da panpin bat. Bueno, kara, esaten dizu, eta jaizten da zeledon. Baina nor da hori, saldu behar diezu, ez? Arropa tradizionala, kultura, abarkak, zapia, txapela, ez dakize, aterki, eta gero ja saltzen diezu. Eta jendeak harrituta gelditzen da, nik uste jendea... De hecho, pizkatalatzen gaia, baina blusa eta neska jantzi horrek dauka jatorri oso langilearen edo nekazarien jatorri bat, ez? Eta nire ustez, bueltatzea horretara eta bueltatzea gizonok blusarekin, hori eramaten zuten lantegietara, hori eramaten zuten, nolabait ez ikintzeko, ez? Eta bueltatzea, gure jatorri horretara, ez? Lokatzo horretara, ez? Bai. Niretzako oso polita da, ez? Eta azkenean guztiak zentzua daukala, ez? Eta hori, esaten da, bere garaian ikusten bazen dituen, ikusten badituzu argazkiak, bere garaiko blusenen argazkiak, guztiak zen amaten horrela itxita. Alkandora. Bai, eta esaten da blusa horrela itxita eramatea, zala, hori lantegietan lan egiten zutenean, para que no te pilla la prensa. Bai, Eta, direla txorradita asko, baina nik uste daukagula lana, jakiteko pixkat kontu txiki hoien jatorrian undagoen, eta... Bai, eta baloratzea dana. Bai. Eta gero adibidez ere, hizkuntza aldetik, ez, ja lortu zuten bere garaian, euskarako abestia egitea, ez? Edo etxe berria egin du, gero inork ez duela kantatzen, sabes? Bai. Ez, beti kantatzen dut,
tokatzen denean, ez? Baina hori nik uste dut Gorkak ere euskara zekien, ez? Euskaraz daki. Eta hori, baina nik uste dut ere guai dagoela, Gasteiz izan da, Euskal Herria izan da, ematea balore hori edo leku hori hizkuntzari ere, ez? Eta zuk nik uste dut hola egiten duzula, eta eskertzen da. Eta gero ere komentatu duguna pizka bat, adibidez, ez? Gasteiztarrek agian ez dakitela, hori, ni lagunekin joaten naizenean con lo del friture eta horrela. Ostia, akio bat zelan dakizu hori, nik nekien. Ego, tío, pues un poco de culturilla, sabes? Ima, zure iria da, eta gero oso guai dago, Parisera joatea, oso guai dago, Erromara joatea, eta ez dakinora joatea, baina ezagutu behar duzu nondik gatozen, ez? Eta non gauden. Eta berdina hizkuntzarekin, eta nik uste dut ere, hori, arazo hori dagoela ere hemenez, hizkuntza aldetik, eta hori, jendeak ez duela agian, pues hori, ¿no? ¿Qué vamos a decir? Baina niri amorru handia ematen dit, elkarrizketak egiten dizkidatenean eta lan, ez dakitela Gasteizen inguruan ezer. Osea, Gasteizko jaien inguruan, Euskal Herri mailan ez dakite ezer. Eta niri amorru handia ematen dit. Gara como los olvidaos, beti, ez? Izan gara hori, bigarren mailako euskalduna, eta izan gara, eta oraindik ere, jasotzen dituzu, deitzen zaituzte elkarrizketa baterako, eta, ze ongi egiten duzu euskeraz. Gasteizkoa izateko. La mitika, no? Eta amorru handia ematen dit, askotan. Eta batzutan bukatu ditute elkarrizketak, ia, zerre. Eta nik uste gure leku hartu behar dugula, eta pixkat... Bi alde horietatik. Baina boteretzen pixkat behar dugula. Azkenean Gasteizen egin den lana, egin den apostua, eta jende askok egin duen esfortzua ere, hori, mahai gainean jarri behar da, eta Euskal Herria, garela errealitate asko, eta Araban eduki dugun errealitatea euskararekin izan da oso potentea, oso neketsua, eta bada oso neketsua, eta goazela pizkanaka auspotzen guzti hori, eta hori, euskarari ematen behar duen lekua gurea delako, eta behar dugulako. Hori da, bai. Eta zelan izan zen Fermin Muguruzarekin kontzertua egitea batera. Que puto amo, eta benetan ikusi nuenean esan nuen, que puto amo! Ezagutu ginen, nire kuadriako Jonano, egonda egindu jira guztia berarekin. Eta justo bere urtebetetzea zenean zen Santiago de Compostelako kontzertu. Eta urtebetetzea Jonanoren urtebetetzea. Eta joan ginen ospatzera Santiagora. Plentziako lagun batzuekin, parrandón, super gustora, tal. Eta esan zeguten, pasatu zaitezte a la postparty. Eta en el Pazo dos Deportes, allá en esto, eta parranda bat, que si horre nakarrekoak, no sé qué, super gustora. Muy bien. Euskal Herriko jende pila bat, baina ere galego pila bat, bien majos, tal, bien de licor café, tal. Eta batean, momentu batean, hori, hasi, orkestu ninduten, hau da, Zeledon, tal, da ikusin zaren, baina nik uste Ferminek daukala oso argi, eta ikuste dituela oso jarrita dagoela Euskal Herriko afera guztietan, ez? Eta bai, tiene mucha calle, ez. Eta batzekien perfectamente nor nintzen, ez? Eta, ezagutu ginen, eta batean, Gasteizen, zer nahi zuela egin, tal. Nahi duzu beste bat, ez da? Pues atera, bai. Venga, beste bat. Nahi duzu pintxoa inaki, edo gero? Momentuz ez. Vale, horitziko ditugu. Gero galetu gara izut pintxoan inguruko gauza bat. Venga, vale. Hori, eta... Zimaz, zanzian du, Ferminek esan didala, nahi duzun berarekin abestu, eta nahi duela bukatu kontzertua zurekin, tal. Eta sortik atera zen guztia, eta izan zen, superguai. Bai, de hecho hori, nire amarekin hitz egiten, hori gaur elkartuko ginela, eta esan dit, galetu jozu. A ber, Ferminekin zer moduz, gu ikusi genituen elkarrekin, que majos, no seke. Eta gaur, adibidez hori, gure gurasoak ez, badutela ja adin bat, horiek ja ez dira gazteak, zu bai? Zu horrenik bai? Ni bai. Ni fijo baietz, baina hori ja ez. Karo, eurek ez, agian Fermin ezagutu zuten, bere garaian ez, orain dela ez dakitzen bat urte, eta karo, ikustea ez, pertsona gazte bat, gaur egungo figura edo zera badena ez, edo gehien bat Gasteizen, hori oraintzu bilakatu zarela, gero hitz egingo dugu, Zeledonez gainean bat gauza gehiago zarela ere, ez? Baina hori, nik uste dut, guai dagoela, hori balkartzea,
Eta hori, kultura saretzen jarraitzea, hainbat pertsona ezberdinen artean, eta profil ezberdinen artean ere, ez? Nik uste Euskal Herrian behar ditugula referenteak. Bai, ala da. Eta bera jarraitzen du izaten referente argi bat, ez? Bai. Egin duen guztiagatik, egiten jarraitzen duenagatik, eta behar ditugula horrelako pertsonak, bideratzen gaituztenak, hainbat kontuetara, hainbat borroketara, eta behar dugula. Eta egia esan, momentu hori, nengoen ia urduriago hor, Bai. Guztuaren lauean, baina. Bai, Bai. Moskor zen den? Ez. Ez? Iñaki. Si, ez dut astirik jaietan mostortzeko, oza. Ja. Pues, abuztaren lauean, ja bukatzen denean, joaten gara nire etxera, dutxatzen zara, negar egiten duzu rato bat, no seke. Eta, ja, hor bai, esara, daukazen beste adrenalina nik uste, eltzen zarenean etxera, eta hor, dutxartzen duzunean. Bai, da como que te baja todo de repente, ¿no? Bai, porque aldatzen naiz San Migueleko sakristian. Ah, vale. Sakristiaren barruan, eta, egia da. Eta, ez egin barre, maior, oza, nun baiten sartu barza, ez joango teleonez jantzetan nire etxera, te quiero decir. Pues sería, no llegaría nunca. Y a Gallina Bustuaren lauean, ¿qué mitiga la peña que se viste el 4 que no? Que dices, ¿qué andas, tío? No, por ahí no, claro. Así no. Baina, bueno, utziko diogu, porque normalak izaten mira, ez dutena kulertu, ez dutena kiobaren friturra jaso, ez? Deitu el diogu, turra, y en mayúscula turra. Turra de que doy la turra, sí, ¿no? Vale. Eta zure ere, izango dietikaz lehi. Umei. Izango diet, bai. Sin duda. Eta hori, hor aldatzen zara, eta gero, no guaz etxera, eta etxean, es como... Ja. Jarraitzen duzu adrenalina batekin... Jai guztiak, ja. Hombre, gertatzen zait niri, zuri gehiago. Eta ezin duzu lorik hartu. Osea, no duermes, no comes, no... Ja. A ber, eskerrak hori, ni pentsatzen dut askotan, batzutan entreke egiten da. Osea, luze motz egiten da, baina kasu pentsa, lautik bederatzira ematen dugu dana. Bai. Imaginatzen zuzazu, San Ferminetan izango balitz bezala direla, como 10 egun gehiago. Es que también lo daríamos todo, ¿sabes? Ez dugu nahi. Ala, esku bat agertu da Esku planoan. bat, bapatean. Ara, txan magoa. Bai. Ai, base guai, Bai. Oso guai. Eta karo, gero hori, adibidez, ibili zinela ere elektrotxarangarekin, ez? Eta gero, el fucking DJ malandro, tío. El fucking DJ malandro. Kontatu ere pizka bat hori, ze Ferminekin hori ere, amankomunean duzu, erreferente moduan zaretela, erreferenteak zaretela biok, eta ere gero musika lotzen zaitu, ez? Bai, hori, beti gustatu zait musika, beti izan naiz, musika salea eta kontzertu pila joatea gustatzen zait. Eta gazteagoak ginenean. Nintzenean, ni gaztea naiz oraindik, No, ginenean esan nahi dut. Los tuyos, bai. Batxiergoan geundenean, esan genuen, nola egin dezakegu parranda botatzeko eta debalde egiteko. Eta justo garai horretan, Debako elektrotxaranga zegoen, eta egiten zituzten kontzertua bastante Gasteizen, tal. Eta esan genuen, esta es la nuestra, horrelako bat egin behar dugu. Eta hasi ginen bueltaka, no seke, hasi ginen, karro txiki batekin, gero joan zen handitzen asuntoa, eta, eman genituen 11 urte, Euskal Herriko, hasi ginen 17 urterekin. Hostias, amaitu zen duten 2024an, ez? Hori da. Que me estaba informando un poquito. Eta, sin más, igual, egon dira urteak eman ditugula, igual 60 kontzertu, 70 hamar, izan dela, ereneketxua, baina, karo, ezagutzen duzu jende pila bat, sare batzuk sortzen dituzu guapisimaz, eta mantentzen ditugu hainbat lagun Euskal Herri mailan, oraindik ere daukagula tratu beraekin, eta tarteka elkartzen gara, eta egia esan ez nuke aldatuko zerengatik, Igual, beti hobetu daitezke hainbat gauza, ez? Eta igual nekatu ginen gehiegi momentu batzuetan, eta horrek, saturatzen du agian, ez, pixka bat, baina, bueno. Mindu gintuen, ez? Baina, da nire bizitzako pasarte bat guapísimo. Bai, eta hori nik uste dut ere, gauza horiekin ere, bizitza aurrera doan enean ez, gauza horiek ere
ikasten duzu, osea, pasatu behar dira, pues, honetik, txarrenera, osea, denetik izan behar dugu bizitzan, ez? Eta ikasi. Eta hori, eta gero ja, malandro bezala, pues, hasi nintzen Jimmy Jazzen esan zidatelako, behar dugu norbait jartzeko musika, pues, hasi nintzen justo kontroladora bat erosi nuen trastear jo. Eta hasi nintzen bueltaka, eta esan zidaten, probatu nuen Jimmy Jazzen, esan zuten keles molo, eta hor, hilabetean behin ibiltzen nintzen, horren ja, aurreko ikasturtean ja utzi nuen, azkenean irakaslea zarelako, ja... Ja, gauza gehiegi, gauza gehiegi. Hola, txin. Eta hori, orain, bastante lasai hartzen ditut boloak eta bestela ez naizelako heltzen. Ja. Claro, ikaslek zeran ikusten zaituzte ere, ez? En plan, izango da, entre la figura de Celedón, luego aparte, claro, nire irakaslea da Celedón, pero también pincha, pero también, ¿no? Sí, tengo bastantes... Les tienes locos. Tengo bastantes máscaras de Scooby-Doo. La película de Múltiple, Abiagor. Baina hori, umeek ikusten dute, ematen diote kriston garrantzia Celedón asuntoari. Eta ikusten zaituzte pixkat, rollo pertsonai mitologikoa bezala, rollo lentzero. Basajaun. Basajaun antza daukazu pixka bat, No sé si tomármelo bien o regular. Agertu zaitezke zu ere nahi baduzu. Hijo de puta. Agertu, Basajaun, agertu. Ile gutxiago daukat. No, lentzero gehiago. Barbaren kontua, ez? Landu zenuen hori, ez? No, kentzen dut bizarra, Bai, hori, porque dijiste, no? Que agian jendea gehien bat umeak, ez? Eta, Zeleonek beti ez du, panpinak ez dauko bizarra. Ja. Orduan, nik kentzen dut, porque uste dalako horrela izan behar dela, ez? Baina hori, batzutan ikusten zaituzte, como zozer... Ez dutela batzuetan, magia puntu magia puntu hori ere hor dago, eta ikusten dute como, no sé, como algo raro. Ja. Bai, bizkat hori, lentzero kontua, ez, ere, izan daiteke, antzeko ni hori, nigo goratzen naiz txikitan, gurasoekin joaten nintzenean herrialdetik eta horrela, batean hori aitak, elkartzen zen aita tipo batekin, eta gero, jokio, hori zen Celedón, landa, sogatiran ibiltzen zirela elkarrekin gaztetan eta horrela, eta gara nire etzatzen, nire aitak ezagutzen du Celedón. Osa, era muy heavy, eta ni orain ezagutzen zaitutzu, eta ezagutzen du Gorka. Que es el puto amo, también, osa, bai, da... Oso guai dago. Entonces, tengo el pin de... Zelanda, esto de VTV, ¿cómo es? Bai, total, sí. Te vamos a dar el pin de VTV para Kiowa. Doy la entrega de los premios VTV. Eta zu kuadrian egon zara beti. Bai, txikitatik, nire aita... Auzokoan, gainera. Bai, nire aita da blusa betidanik. Eta hori adurtzan ez egoen blusa eta neska kuadriarik, eta sortu zuen beste adurtzako gazte batzuekin eta 1985. Orduan, ordutik, justo 7 hilabete nituen, eta ja, ateratzen ninduten. Bai, zure kabuz ez dut uste. Ninduten, eta, karo, hori oso harreman polita daukat kuadriako jende askorekin, horrexegatik, ez? Hombre, nik eta behin hori da. Ikusi nautelako, hori, hasten, eta... Bai. Eta hori, Eta bere garaian izango zinetako como... Pampitxo bat. Bai, karo izango zinetako. Que te cogerían así, que no... Encima del mastigo era el que te quería llevar. Claro, bai. ¿Qué me vas a contar? Me encantan los niños, me encanta el alcohol, pues imagina tu Javier, tanto. Si lo mezclo en una coctelera... Tira un niño a tomar por culo. A ver, ez da traen gaizki, ez da inbeste kolpe de manburuan, no pasa nada. Eta hori, txikitatik hasi nintzen ateratzen, gero nire lagunak sartu nituen, la mítica. Eta gaur eta eguna, hori pizkat ezberdin bizitzen dituzula jaiak. Eta askotan ez zela heltzen... Paseioetara edo ekintzetara, normala da. Nahi duzu atera elkarrizketan, torri? Amen.
Hauek ikasle honak, Más Bai. finos que el coral, bai. Karo, ze, irakasgai ematen duzuzuk? Nik, ni naiz 3. mailako tutorea. 3. maila lehen hezkuntza. Bai. Karo, orduan denetarik. Bai, ez dute ematen, ematen dute gaztelania eta euskera, bi hizkuntzak, inguru eta mate. Eta horrekin ja. Eta gero musika apur bat ere. Bai, ere. Bai, Oso guai. bai, pare bat gelatan bai. Eta hori hitz egingo dugu pizka bat del fucking hood, no? Dale, sin miedo. Zer modu, hori, badakigu hori adurtzako jaietaz arduratzen zarela, Julerikekin kontzertuak ematen dituzula, ez? Bai, gaude pentsatzen munduko bira bat egitea. Bai, Julerikekin, gara horreko gunean, Julerik da gure lagun bat, auzokoa, eta topatu nintzen bere amarekin, eta, claro, amak esan zian, bai, siempre que toca Malandro, tenemos que ir Julerik y yo a verle, y si la Rosa Mari también tenemos que ir a verle. Osa, dauzka bi referente, eta gara, la Rosa Mari eta ni. Osa, Bai, hau lagunak, hori da. Eta batzuetan egin dugu hori, un back to back, bera eta biok. Tech house todo el rato. Bai, gustatzaio. Bai. Eta du, ojo, dauka selekzio bat, Bai. Cuidado con el Jul. Qué guai. Al Lorete, bai. Eta gero hori, bueno, adurtzaja ez, bai. sortu zenuten aurten, eta hori, Don Emiliagoako goldean agertu zirela orain dela 1000 urte, ez, eta 1000 urte hurrena dela, eta hori, bueno, hainbat ekintzak egin dituzu, ez, zu egon zara ere. Bai, orain amaitzen ari da dinamika guzti hau, onda oso guai, hori, pixkat, auzo sentimendu hori, Bai, pixkat indartzea, bai, indartzeko, eta ikuste dituzu, ez dakiz kamiseta saldu dira, baina una locura. Eta nola, hori, jendeak, daukago auzo bat, jendeak sentitzen duela oso fuerte, eta dauka sentimiento de pertenencia oso garatua, auzoarekin, ez? Orduan, berriro bueltatzea horretara eta pixkat indartzea, da oso guai, eta nik uste etorri dela oso ongi dinamika hau, ospatzeko, disfrutatzeko, eta ere, auzoko hainbat eragile, pixkat auzoaren roi honetan sartzeko, porque egia da, hasi direla beste komertzio batzuk edo elkarte batzuk, igual ez garela heldu bertara urtetan, baina beraiek hori ikusi dute eta animatu izan dira. Bai, izan da pizkat hori saretzeko modu bat, ez, eta... Hori da. Ze guai. Ze galetu zenuen de los pinchos. Bai, eta zuei ere, bale. Venga, agertu. Tarri. Besede. Jarriko dugu gure aurpegia hor. Atzo Alaiur eta urro. Bai, daukago montaje bat guapisimo. Zein, nik uste hemen daukagula azterketa soziologiko bat, sin duda. Zein jaten duzu lehenengo, kroketa, raba edo gamba a la gabardina? Zein da ordena? Porque nik uste mantentzen dugula denok orden bat. Nik uste dut pintxo honetan bi raba daudela, orduan nik egingo nuke. Lehenengo raba bat, que gainera da lo que menos me gusta. Raba es lo que menos merece. Verdad, las rabas, las pobres. Baina gero una racioncita de rabas muy bien, Gamba gabardina batzuk dira mierda bat. Ja. Nik uste, Azkena dela indispensable. Ai, barkatu. nik segun kroketa... Hau da etorri da Euskaiutik zuzenean, biltzen. Nik uste, nik orain honetan jango nuke lehenengo kroketa. Bai. Venga, bajan. Venga, ba, jango duke. Pero ni, egia da irakasle lana, ya vamos a aprovechar a hablar un poco de esto. Bai. Claro, o sea, ni hasi nintzen partikularrak ematen, tabernara sartu baino lehen, eta, bueno, izan ziren justo COVID garaia, pues hasi nintzen bi ikaslerekin, eta gero bakar batekin geratu nintzen, gero utzi nuen, eta urten ja karrera amaitu dudala, 6 urte eta gero, asko gustatu zitzaidan, orgatik. Bai, claro, horregatik izan zen. Bai, de hecho, graduazioa ostiralean izan zen, eta nintzen joan, tío. Nire ama haserretu zen Ez joategatik? asko, porque enteratu zen egunkariagatik. De repente, graduación de la generación de no sé qué, de los estos de la Facultad de Educación. Y mi hijo no me ha avisado, ¿no? Dator horrela egunkariarekin. ¿Y esto? ¿Fuiste? No, mamá, es que... Buah, egon... Haserretu zen asko. O sea, rollo, para que mi mamá no me hable en un rato largo... Bai, Ojo, O sea, bai.
Eta nintzen joan eta... Vamos. Eta hori, partikularretan hasi naiz, tabernarekin konpaginatuz, ez? Eta bi ikasle izan ditut, edo ditut, bat B2ko azterketa prestatzen, eta bestea da DBH-en prestatzen. Eta, klaro, egia esan da, etxera daramat nire lana, en plan, me preocupa, eta bi ditut, pentsatzen dut, 25 ikasle ditudanean, zer egingo dut? Nik uste... Zuz egiten duzu. Nik zer egiten dut, amestu asko. Eta batzuetan insomnio eduki. Bai, ja. Bada lan bat... Bai, hile bat, tio, hile bat. Oskaiutik etorri ere. Joan zaizkio, gaitz guztia joan zaizkio Oskaiuan, osea, tranqui, no pasa nada. Da lan bat, nire ustez, ez baduzu eramaten apur bat etxean, da zer faltan duzulako. Empatia puntu bat, edo... ez dakit. Orduan, bada lan bat, egiten duzula lan umeekin, egiten duzula lan pertsonekin. Orduan, askotan, sortzen diren arazoak etxeetan, zuk tutore bezala gainera, dakizkizu gauza asko. Eta ardura handia daukazu tutore bezala ere, Baina, dakizkizu gauza asko, umeek kontatzen dizute gauza asko, eta askotan jokatzea ongi, edo zuk beti uste duzu egiten duzula, alduzu noberen, ez? Baina, batzuetan igual ez da... Beti hori izan duguna lehen, ez beti egin daitezke gauzak pixkat hobeto. Noski, eta kritikotasun puntu hori eukitzea, nire ustez oso ona da, porque bestela, baldin basoaz de guaion, lan honetan, Eski hori, nik uste dut, asko kostatzen zaidala niri filtroak jartzea, ez? Eta ikasi beharko dut, adina edo denbora pasala. Azkenan hori, etxeko arazoak, edo inkluso klaseko arazoak ere, ez? Hombre, gestio hori ez da erreza. Eta argi eduki behar duzu, oso argi eduki behar duzu irakasle bezala, ezin zarela heldu denara. Guztira. Eta nik uste, klik bat egiten duzula, urte batzuk esperientziarekin eta oraindik uste dut falta zaidala asko ikasteko eta jarraituko dudala ikasten bizitza osoa, ez? Baina nik uste momentu batean dena kontrolpean ezin duzula eduki konturatzen zaren momentu hori dela irakasle bezala daukasun klik oso potente bat, porque ni gogoratzen eta zin nintzenean lanean, hori, heltzen a todo, eta gorratzen zaitu horrek agian, ez? Bai, konturatzen zarenean que ya puedes... Si es madurar, ¿no? Como profesor, bai. Bai, eta da zer oso potentea egin behar duzuna, eta nik askotan irakasle berriak sartzen direnean eskolan, asko hitz egiten dut beraiekin, eta praktiketan etortzen direnean gazteak hori, zurekin egotera eta tal, askotan esaten diren, no, zin duzu kontrolatu umeen mugimendua denbora osoan, eta askotan ulertu behar duzu zergaitik gertatzen ari den hori, ez? Eta analizi horretan sartzen zaren, eta derrepende, ulertzen dituzunean gauza guzti horiek, heltzen da benetako momentua, zinetan, zu eroso zauden. Hori da. Hori, Zeledon bezala, non gustatuko litzaizuke gonbidatzea, por ser Zeledon, a dónde te gustaría? Lehen esan du lekua da horra ez. Porque alba dut, uste puedo mear más alto. Ez dakit. Igual, Donostiko zinemaldira horrelako gauza batera. Bai, me molaria. Egin dezakegu pelikula bat. Adibidez. Aurreko urtean eduki genuen ideia bat, Daukat lagun bat, grabatzen dituela dokumental txikitxoak, eta dago egiten hilabete bakoitzean bat. Eta nahi genuen, denboragatik ezin izan genuen egin, baina nahi genuen grabatu dokumental oso labur bat, jaia baino lehenagoko egun horien inguruan. Porque egia bastante agobiantea dela. Joder. Eta imaginatzen dut, ni daukadalako bikotea ondoan eta gurasoak ondoan laguntzen hautela pila bat. Lasaitzen, ez? Eta pizkat baretzen datorrena. Bai. Baina bereziki nire bikoteak egiten du hor kristolan eta ez diot eskertu behar diodan guztia. Pizkat aldentzen guzti honetatik, baina da lokura bat.
daukat apuntatu, osea, daukaten un notas de estos, ikusten da, elkarrizketak. Gabon esan. Hau da, hori dira jaietako elkarrizketak. Izan dituzunak. Bai, aurtengo jaietako elkarrizketak. Vale, cada media hora, Copetel, ETV, Euskadi Irratia, RV, Euskadi, Radio Gorbea, telefonos, ETV, SER... eta min daukazu ere, 15 minutuko tartea. Gorbea, ETV, ETV Gorbea, RV. Osea, que bueno, Etxegorria podcastak lan ona egin du, abenduan jartzen elkarrizketa. Oso ondo, ez? Beitu laua nola den. Osea, lauan azten zara goizeko 9:30. Claro, ez, 8:30 daukazu lehenengoa, Bai, pues 8:30. Eta gero, gero txupinazoa... Claro, osea, ja, jartzen ditut, pixkat, 12:30, ordu batetan amaitzen da, eta ja ordutik aurrera... Claro, ja urdutasuna, Bai, goaz plaza gurutzatu... no seke, bai. Claro, eta zelan da, adibidez, politikariekin, edo jende, pues, con un nivel superior, ez? Elkartzea eta horregotea, ez? Ba. Txupinazoa botatzen, edo... A ber, politikariek guztiek tratatzen zaituzte errespetu handiz eta oso ongi, eta azkenean zuk ulertu behar duzu gaztizar guztion zeledon zarela, eta azkenean jokatu behar duzula hori guztion azaren pertsonai bat bezala, ez? Orduan, errespetutatzen duzu mundu guztia, beraiek ere zu tratatzen zaituzte errespetu handiz, eta egia da, lehen komentatu duena, berdintzen gaituela guztio. Bai. Orduan, askotan, dauzkasun elkarrizketak, honi esker ezagutzen ari naiz jende asko, oso interesgarria, oso, izan nuen elkarrizketa bat, tipo batekin dela, tipo bat hemen Gasteiztarra, bidaltzen dituela Martera sondak eta eta da enpresa horretako jefea, bestea, claro, eta tipoak kontatzen dizkizu mobidak y alucinas en colores. Baina askotan konbertsazioa berdina izaten da. Hemos 3 estaciones, Soy Irlanda, 3 o 4. Agian ematen du, Eta hori, askotan konbertsazioak izaten dira berdinak. Bai, guztiekin. No, guai dago ere, ezagutzen duzulako hori, agian harritzen zaituen jende bat, ez? Bai, da bastante loko. Ze guai. Asik hori. Venga, eta azkenengo galdera, Azkena, eta maitzen dugu, Gustatzen zaizu mozorratzea? Pila, bat. Zein da zure mozorrorik onena zein izan da? Behin mozorratu nintzen del que está zumbao de Resacon en Las Vegas. Eramaten duena hemen umea. Hori igual izan da, gaira jendeak etzekien zertaz, nor nintzen. Nik enoke jakingo, nik uste dut. Eta aurten daukago oso ideia guapo bat, kuadrillan, eta egingo dugu. Eta joango gara, bastante VTV. Bai! Baina joango gara, erraldoien konpartxaz jantzita. Ke guai! Ni izango naiz la sota de bastos. Oso ondo. Te pega mogollón, con la melenita. Una izango da gaiteroa. Bai. Hombre, a ver, eta gero batzuk hori, eramaten dituztenak erraldoiak, no sé qué, así ese rollo. Venga, bani animatzen naiz, ojo biriki bezala, en plan horrela. Ba, bueno, Iñaki, laster handia izan da. Eskerrik asko zuri. Hori da. Euriagatik. Hau da Gasteiz. Hori da. Ez dugu txalorik eman, horrela. Ba, mila esker eta ikusiko gara hemendik fijo.